Ongi etorri. Gu Eskambi gara, Zuri Manteoko ikasleak gara eta hauek dira gure taldeko partaideak. Eneko. Elias. Enara. Gaizka. Eskambi. Dronen bidezko biltegi kudeaketaren iraultza. Arazoa. Enpresa askotan, inventarien kontrola oraindik motela eta katsez betea dago. Irtenbidea. Eskambirekin inventario automatikoa eguneratzen da. Dronak produktuak identifikatzen ditu eta datuak denbora errealean bidaltzen ditu. Gizarte ikuspegia. Gainera, gure sistema inklusioa sustatzen du. Gure softwarea ahots bidezko irakurketa eta pantaila irisgarriak eskaintzen ditu. Desgaitasuna duten pertsonek ere inventarioa kudeatu ahal izateko. Onurak. Eskambirekin inventario azkarrago, segurago eta eraginkorragoa da. Bereizgarria. Gure adimen artifizialak dronaren ibilbideak optimizatzen ditu eta biltegi osoa estaltzen du modu jasangarrian. Eskambi, zehaztasuna, abiadura eta segurtasuna zure inventarioan. Etorkizun inklusibo eta jasangarri baterako berrikuntzak. Eskerrik asko eta hurrengora arte.